Las lan zan. Bate jarri horren apoio haute eta bestiek hainti pasau. Hola, makurtute jarritia gainetik pasetan. Horrek saltoka hori danok hileran, Eta kale erdi zen itxen zan. Kalian nion behetik gora hileran jarri danok eta primera saltoka. Alkarri saltoka. Hola, makurtuta. Igual batzuk grazia zuti jarretxa. Salto inaz, norbea jarretxaz. Lehenengo salto itxe zegoen da nauri jarretzan. Eta eskide segite lau diala, ez da? Hori jartzen da lehenengo, beste dana salto itxe hori, baina ni lehenengo salto indo eta nik gehatzen izan. Honek itxuitzen du, beste bisa salto inartzen. Lau be horrek, irugarna salto inda benean, behau azte zan, taka pasatzen da, izte katae bat. Saltatu epini, katae bat.